bat biru, probatzen, bai? Hemen Joxemiel Barandieran, ata hundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastiko zinguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historia aurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izanion munduari. Nere bizitzan zehar ikusi dut nola gizadi gehiena igaro den aro batetik bestera. Nire ustez ez du ordea gizabide hobeagora egin, galduagora baizik. Hala ere, gizabide onera itzuliko dela itxaropena dut. Indusketek eta ikerketek nigabe ere jarraituko dute. Legatua esku honetan geratuko baita eta egindako lan guztia zabaltzen eta garrantzia hartzen ari baita. 1972an, Grana Enciclopedia Vasca de Bilbao argitaletxeak horietako lan batzuk argitaratu zituen. Urtetako isilunaren ondoren, eusko ikaskuntza berriz ere martxan jarri zen, eta bertako batzarri iraunkorreko lehendakari izendatu ninduten. Harritu ninduen arren, Euskal Herriko Unibertsitateak, Deustukoak eta Madrilgo Konplutenseak honoris causa doktore izendatu ninduten. Ohore handiz eta lanean jarraitzeko borondatez onartu nituen sari guztiak. Egunez egun ikusten ari naiz, orain arte egindako lan guztia garrantzia hartzen ari dela. Esateko kontu gutxi geratzen zaidan arren, eskerturik eta harro nago nire legatua belaunaldiz belaunaldi zabaltzen ari dela ikusita. 1981an, Joxemiel Barandieran 101 urterekin hiltzen ataungo Sara etxean, kondairaz, magiaz eta mitologiaz beteriko herrian.